entzuten da, segiro daukagun gaur. Nahi zuie bertotik ikusi, orain badakizu, lehiakideak, deialditxu bete egingo dugula, lehiakideak nahi ditugu. Batoze, Etorri, adindanak, leku guztietakuek, lurralde denatakuek, atiek zabal-zabalik ni luzen zuentzat, beraz, animatuta etorri gurekin lehiatzen. Etorri. Eurek egin dute. Eta badatoz, gure lehiakideak datozela. Ongi etorri. Enaitz eta Ibon, Leire eta Malen, Olatz eta Olatz. Gabon. Jaro. Enaitz eta Ibon, zuek zaretelako privilegiatuen taldekoak. Hementxe, veteranoen leku hartuta. Zemuz mutilek? Ongi. Ondo, Enaitz, indartxu, gaur bai? A ber. Bueno, esango dugu 6. saioa. Gure mutilentzat, Ibon zer hau gero eta beto du, Guaingoz, ez genuen espero. 1.000 euro zuen markagailuan. Lehen hezkuntzako gradua ikasita, kirolaren zientziak ikasten orain, Enaitz? Bai, gradu bikoitza oain bukatzen. Biak batera. Da zemuz du, Lehenbiziko magisteritza eta oain bukatzen mertzia. Ondo, Ibon, zu, ikasketak amaituta? Bai, berria lanin. Lanien ja? Bai. Ederto, da lanien zatoz imiluz ere bai? Hori da, ongi etorri mutilek. asko. Leire eta Malen gurean bigarren ez? Onda 75 euro pilatuta. Aurrera egin dugu, aurreko finalean aipatzen zenuten, sorte honaren ama Virginia edo agertu dute zen. Gaur agertuko da norbait? Arbaita. Bueno, agertu da eta ama Virginia baino zuen amuletotxoak edo aipatu nahi genituzke. Naroa zuen pixukidearen txapa soinean daramazulako zuk, Leire. Naroa ekarriet. Kontuz, Malenek aldaketa... Malenek ja ez. Zer daukagu txapan, Malen? Gure maskota. Zuen maskota, eta nor da zuen maskota? Dordoka arrox bat. Dordoka arrox, baina ez du izenik edo? Bai, xarkitxu. Xarkitxu? Xarkitxu. Bai, txikitan dordoka bat geneukan xarki izena zula programaten gatikan. Orduan xarkitxu. Baina animalia biziduna da? Ez. Hau ez. Oda, panpintxo bat. Moitzen da. Bai, urena sartzezu, eta moititea. Baina josta juzkoa. Zer dauzka, pilak eta? Eta hogazen jostailu bat etxean. Bai. Hala ere, galdera nagusia da, egun batetik bestera txapak izateko, nor da txapak egiten dituena? Nor da lagun hori? Nere izeba. Hori kontaktu hori beharko nukelako neupe bai. Zer dauzka, kopistegi bat izebak edo? Ikastetxe bat egiten lana eta galdetu nion aberbazoekan txapakiteko makine. Bai, ari da ikastetxeko makina hortarako erabiltzen, ez da? Bai. Ez beste zer egin bazu dena bidera dutako makina izango da, baina... Ai, nahi dut bat zuri, Baditugu gehiago? Bai. Aurrera begira? Bai. Bueno, txapa gehiago ikusi nahi ditugu, orduan segi. Buke bai, atako ditugu. Haupa, bikote, zorte hon, animo. Eta Olatz, esan modu zuen getarri? Ondo. Umetan egon zinen bizok? Bai, hori da. Bikote? Ez. Bakoitza Bakoitza bera. Bikote kontu ongo gauze bat da. Hori. Ederto, Olatz, kasetariak? Nondi zatoz? Berria egunkariko kasetariak garabiak, ni nago gizarte zaian. Eta non darra zarazu? Bilbokoa. Olatz zu? Ni fruskoa. Eta noiztik estatuten zari alkar edo? Pasadan urtien edo lanien, batera seginen lanien eta ordutik, bai. Ondo? Ez dakinik usu eta endika ikusita eta animatuta etorri zareten? Bueno, listoia altu itxira, así que... Bueno, esan dugu, Olatzek gizarte sailien, berri egunkarian gustora ongo zari, Oso gustora. Erredakzioan usuerekin topo zuzu egiten, ez da? Ez, bera dago Iruñakoan eta gu Bilbokoan. Kompetentzia zuzenek horik ez dago. Itz egin dugu berarekin, ez dugu ondo pasatzeko. Jaso dugu. Bizkaiko hitzan zu, Olatz? Bai, ni bai. Eta gustora be bai, ez da? Sí, bai. Gertuko informazioarekin eta, sorte honon. Eskerrik asko. Erne, gaur, zakuan, jokoan, 82.000 euro. Segulakoa publikoa ere, plentxitik, Soraluze institutoa, hau pazue, txalo bero bat. Ondo? Zuk badakizunik programa honetan zuk ez bezala, izar kontratu bat daukadala. Bai, egia da. Zuk ez bezala. Daukat bizar kontratua. Bai, nik izar kontratu bat. Eta badaukat hor dimititu egingo dudala jasaku ez badanetzen. Benetan, Bai, klausula txiki bat hau. Hori dio. Ja ezin dugu legon horren beste dirutza honekin. Eta aurrera egiteko guk bai. Bazeuen arti monatu behar dugula diru hori. Orduen, sorte honon, Enaitzibon, hasiko gara lanien, puntuak pilatzen. Arrasto badazuen guztoku gainera. Lehenengo panela, lehenengo arrastoa. Bi lagunekin edo gehiagorekin egin daiteke? Juerga. Afaria. Tenis partida.
Batzuek urduri jartzen gaituzte. Dantza. Bikote? Bazkaria. Urduri, Bueno. Antzerkia. Hartu eman moduko batean datza. Hartu emana, bi lagun edo gehiagorekin. Elkarrizketa. Oso ondo! Ondo! Enaitzi hon! Ona ira, Arrazu berrazan oso onak, 80 puntu zuen zabikote. Elkarrizketa batzuk izaten die. Bai. Venga, kendu hau gainetik. Bai. Ondo, Leire Malen, zuek ekarri puntuek gainera. Bigarren taula, lehenengo arrastoa. Telesail bat eskaini diote baten bati. Realitia. Valentziaga. Abeslaria. Ondo, orokorretik ondo ari gara. Intsektuek badakite zerbait gaiari buruz. Paso? Bai. Estia. Superheroia. Telesailetan kokatu. Edari bati emandako titulua da. Badago edari bat. Kanta baten. Bai. Oso kanta ezagun baten, bota zeo zer. Coca-Cola. Coca-Cola. Aizea. Tequila. Xakeko taulan aurkituko duzu, oso arrastona da. Xakeko taulan badau. Xakeko taulan dau, telesail Etxerako bat bat, alegia. dauka. Erregina. Geta! Oso ondo. 70 puntu lehia badentzunta. Olazeko da txirugarren taula eta puntutxu batzuk ia eskuretzen dituzuen. Lehenengo arrastoa. Urtero iristen da. Uda. Negua. Inauteriak. Ohi bezala, bat zenbakiarekin hasten da. Urtea. Ilabetea. Ezabiltzate urruti. Ez, ondo gabiltza? Eguna. Hilarako neskak 5. da. 5. alegia. Maiatza. Bale, Laura puntu olatola eta hasi gara puntua pilatzen. Parekan upa markagailuak, Oso ondo. Itxura hona du honek. Ia imintziotan zegertatzen den. Enaiz, Ibon, hartu lekuan mesedez, Leire eta Malen bestaldean. enaitz eta Antxon hili moztute datoz. Oso guapo zauzi bizok. Herrik asko. Bai. Enaiz, urduri. Denbora. Venga, vale. Nahi zuenean? Txapela, burue. Burue. Bai? Bai. Aurpegi, mandibula. Venga? Bai? Zer? Da burun zer? Bure zerra. Bai. Bai, gare zurra oso, no? Estatua. Gelik robota. Hotza. Mimoa. Ez. Apa, Enaitz. Ikutu ezkero zer? Kaja bat. Pintxo. Bai? Bai. Zer da? Pintxuetakoz, zer da? Itxura horrekin, zer da? Leire Malen? Arantza. Bai. Bai. La Roxa. Ez? Beste zo zer? Ah, irugarna. Irugarna. Ia, Animalie. bai. Txakurre. Txakurra. Txakurra ilea kendu. Ez, zer da Ilea ari da? garbitu. Horraztu. Garbitu bai. Jabea, Bai. txakurra jabea, gabitzen ari da, txakurra oso, no? Eta? Arantza ditu? Zer da? Kaktus. Bai! Bale! Sartu da. Hora, azkane. Ondo, ondo! Egin du Far Westeko kaktus egitako, gainera, pelikuletako, oso, no? Ondo, kostatuta, baina azken segundu leño lanien eta danak asmatute 70 puntu zuentzat. Gordoka bai, Leire Malen, etxean kaktusiko daukazue? Ez. Ez, Bai, eh? nik etxin bai. Landarerik ikase pixuan? Ez. Ez gaude, ez zaintza horretarako prest ez Artifizial gaude. bat bai. Artifizialen bat. Dekoratzeko. Dordoka bat gezurretazkoa, landare artifizialak. Bitu, ba, Hala aldatu... ez dio zaindu behar. Kaktus, bai, batzuk ez dizaindu bihar. Hori da. Potuz bat edo, aldatu artifiziala benetako Hartu gaitzik. potuz bat, eta hartu Benetan. lekua orain mesedez. Benetan? Bai. Eta olaz beste aldean. Neuko parituko txuti txapa baten truke. Venga, ba. Venga. Vale, gero parituko Vale. Negozioa egin da, denbora. Eta hasi?
Itxasoa. Lan bera, lapa bera, euria. Euria. Ez da euria. Txinkorra. Elurra. Elurra, bai. Bai, Eskiatzea. ez, Eski. bero, venga. Snowboard tabla. Ez, Trinea. bai, Bai, Trineo Trinoan jetzi. oso bajatu. ondo. Bai. Oso ondo. Zulo batein. Ez, Ez. Zerbait apurtu. ez. Harri bat. Ez. Kaja bat. Zabaldu. Opari bat. bai, zetako da, bai. Batekoa da. Jatekoa. Nondik hartu du? Kalabaza bat. Ez da Venga, kalabaza. bero, No. hola. Tomatie. Letzuga, Tomalen. asa. Hirugarrena. Koliflora. Ozen? Ume bat. Bai, Medikuen, ume bat, medikuen. Sendagia eta Umea eta? umea sendatzen. Ama, aita ez. Sendagilea, Sendagilea. sendagilea. Medikua, Medikua, pediatra. pediatra. Oso ondo. Vale. Eta Ja, bizkor, bestia, esan- batekoa zertzen? Esan zu jelen? Medikue, pediatria umiega. Hartu lekue. Bai, koliflora esan da, entzun dut. Demorazkan bordea, demorazkan po. Bai, Demora barruan esan txarra gara, bai, edo. hori faltatzen. Bai. Usaiaren, no? Koliflora esan, ba, azal horie. Eskari iritsi, baina aurreko bize, bai, berrogeina, hau pasuek. Olat, aserako tensioa, eta hori Bai, izango da. hori da. Leku hartuta dena, ja, eroso ez da? Erosago. Erosoago orain emintziak eginda hartu lekua mesedez, enaitzi gomezaldean. Ja, irukotxo bat. Hauek iru kontzeptuak, denbora. Jateko. Zer da hori? Listua. Listua. Jatekoa. Jatekoa. Bai? Ba, nola dira jaten? Ze jaten da horrela? Espagetik. Ez? Pajita. Sopa. Ez? Zumo bat. Ez? Ez dago platerean? Sopa. Bigarrena. Saskia. Bai. Bikain. Bien artean hau? Insektua da. Bai, zein? Erlin erlauntza. Euli bat. Ez. Ez da euli bat? Insektizida. Bai, alde batetik bai. Baratza insektizida. Baratzin insektizida botao. Ez, ze Insektu bidaltzen. Zein txektu da? Kakalardo bat. Antzeko? Dios. Erlia, kakalardoa, eltxo bat. Txikia. Zinurri bat. Nah, Zizaria. azkazuna. Labezko morroa eta fumigatzailea ziren. Insektizida eta asmatu dugu ba. Flana, Zinbestekoa. ona dala edo esan, gozu edo. Baina nik horrela janda ulertu segituan, Egin duzu, ez duzu horrelakorik egiten sekula? Ez. Ez dut jan horrela golpean. Ez todan inoiz flana hola. Hori, bizitzatik ezin da pasa hori egin gabe, mesedez. Ezinbestekoa. Bueno. Sekula ez da berandu flama horrela jateko. Bueno. Rogotuta grabatu. Olatz eta Antxon, Bai. gaur, afarian, ingo zuien? Venga, vale. Momentuz bat, hogeina puntu zuentzat, haupa. Begira. Egin izan dut, hemen dikan bai, telebizan ez du segula flamat jan horrela. Flanik badago hemen? Ekarriku. Produziotik aregira. Oso ondo. Ea lortzen dugun. Eroglifiko batzuk, enaitz, Ibon, lehenengoa, ataioka, denpora. Oporrak pasatu ditut. Andi. Bai? Ambi Kolon. Vale? Vale? Kolombian. Vale, venga. Bi kolon! Han, eta Kolombian, alderantziz, ordena, Kolombian. Ambikolon ez dago inon, beraz. Kolombian, ondo. Ondo, hau Barcelona dagoen estatua da, ezta? Bai. Bai, kolonena. Bale, dertzo. Bigarrena, enaitzibon, denpora. Txikitatik egiten du. Totelka. Bale. Hautzal bat ikusten dugu, lau izarreku, Eta irakurri bakarrik, totelka. Osan do? Trabatu gabe gainera, lehenbizikoan. Egun puntu bikote, osan do. Leire malen, lau izarreko telik ez zuen pisue dagoen lekuen, eta ibiliko zinaten, dinot, entrenatzen eta. Bai, pixkatu. Etxera iritsi emetik eta jarraitzen zuie, apuntekin eta ikasten, osan do. Lehenengo eroglifikoan, neskak, denpora. Utzi lurrean, nor da? 007. Bestera batera. Abizena. James. Abizena. Bale, egin eragilketa. Bibon, A. Ez, irakurri.
Bon. Utzi lurrean, bon? Bon aurrean. Bon aurrea. Bon. Bona. Bale? Utzi lurrean, bonbona. Bon, James Bond, dekenduta bonbona. Bonbona. Zoi butan horik etxean ez, ezta? Ez. Ez. Badakizu zer den? Bai. Butano bonbona bat? Ados. Bigarrena, denpora. Egia da esan dizudana. Zakigu. Nor da? Zakigu. Jakin behar da. Ez da bon. Hau kultura orokorra da. Non dau? Eske zakigu zein dan. Da non dau? Han, Ez. and, etan. Bale, etan badaren zuren zati. Itxaron, nire lagun Jennifer Lopez deituko diot ia nordan hau esateko. J-Lo. Bai, J-Lo, bai, Ben Affleck da, oso ondo. Horreko bon, hau Ben. Benetan. Ben Affleck, ez. Ez. Bueno. Aurrekoa bai, 50 puntun, ez gara, ondo? Ben Affleck oso ezaguna. Bai. Ben Affleck gaztetan ditau pelikulak egiten, ondo. Olatzek eta olatzek ezagutzen zuten, Ben Affleck. Noski baiet. Izena, oza, bai, baina izena... Biztaz bakarrik, ez da? Benetan? Non bizizarie? Benetan. Lehenengo hieroglifikoa, denpora. Amonario paritu dizkiot. Perlak. Bikain. Rurik ez, perlak, lanotak. Oso ondo? Gure perla, Ruper, Gure perletako bat zalantzabarik. Bigarren hieroglifikoa, denpora. Zer gozaldu duzu? Txakur. Ian, non? Txakurrin. Intxaurrak. Bale. Intxakurrak. Takenduta intxaurrak. Oso ondo? Eta deskurritu dute, olatzek eta olatzek etxetik hieroglifikoak asmatzeak ematen dutela satisfazioa, baina hemen beste kontua. Hemen gehiago. Egun puntu bikote, osoto! Eta zazpikitxoak, iazki zazpikitxoak, bai, komun batetik iritsitako zazpikia, oso leku hona da. bai, gauza askotarako, Iristeko, baina mesedez, pixa egin barrura. Zenbatetan errepikatu berri zazenen hori, pixa barrura egin. Horren berri emateko kartel asko, oso jostariak askotan gazteleraz, esaterako kasu honetan ere ikusiko dugu, eslogan ezinbesteko hori, ez da? Triste o contento, por favor, mea adentro, errima joko historikoa, 2 mende izango ditu gutxienez. Kasu honetan, bueno, gero gehitu dute gainera, nola tienes tan larga, ez dakit zer, eta arrautza mozuko dizizut. Euskaraz ere egin dute bere ordaina, geratu gustora, baina pixa egin barrura. Ondo. Gainera, Euskaldunon kasuan, tamaina konturik eta ez aipatzen, ez dakigu, ja barneratuta dauzkagulako beste gauza batzuk. Mehatxu badez arrotzak ebaitzeko. Mehatxu barrura. Eskarrik asko begazteagatik. Oso ondo. Arrotzak geuziona da, orokorrean, bizitzan. Hor daude. Arrotzak, arrotzan bat. Oso harro, gure publikoaz gu ere. Abesteko presta bete? Bai? Bueno, esan du batek. Bueno bat. Bueno. Deno batera, guazen. 1, 2, 3. Mi luzeko esku. Esku honetan dago. Bueno. Ondo. Igual arrotzak falta, ahotsa pizka fintzeko, ez da? Bai, ondo. Ondo. Enaitz Ibon, zuek abesteko prest? Ez. Ez. Aukera nahiago esku askatu, ez da? Komo dina irabazita pakea, guazen ba. Horrekin nahikoa. Mehatxuak balio, ote du, berriz ere mehatxuak, Lemiziko galdera. Ze herrialdetako ere zerkia da, hau? Ollo ipurdia, Finlandia, Norvegia, Suedia, Suiza. Suedia. Ollo ipurdia zuei ere. Zenbat neurtzen du Gernika margolanak? Guau, erra. 3,03 bider 7,80 metro, 3,49 bider 7,77, 3,75 bider 7,70, 2,85 bider 7,88. Guau. Zehatzak, neurriak. 2,85 bider 7,88. Errebotea. 3,49 bider 7,77. Oso ondo.
Bertara joan eta neurtuta, edo? Bai. Bai, irudikatu, iruterdi, zazpita, zoragarria. Zentzu askotan, sekulakoa. Ze herritako ondartza da hau, Deba, Getaria, Zumaia edo Mutriku. Bai? Deba. Osondo. Lehorrekoek asmatu, ondo. Ondartzara nondik, endaire, zuek. Bai, nahi ondarruira. Ze idazle da hau, Arturo Campion, Azkue, Pio Baroja edo Ramiro Maeztu. Pio Baroja. Noren omenezko... Osondo. Eta aurre-aurrin ikusi zu Maria Kristinako hori zan. Hortxe bertan. Eta aurre-aurrin ontzako liburu dendako etxien jairo zan. Begira. Plakie dau. Ondoan liburu den da. Ari gara pixkanaka, mehatxuak balio ote du, dio enuntziatuak. Aurrera ingo dugu, bikote? Bai. Ze hitz ezkutatu dugu? Gure amonaren eskutuko haienetan zenaren irrintzietan Bai, enaitz. Maurizia. Maurizia zenaren irrintzietan Idoia Zurmendi, Apa, Maurizia. Azalpen ere badaukagu, gure masustatxua umeen jolasak eta kantak biltzen dituen liburutik ateratako esaldia. Aurrera ingo dugu? Bai. Ze izan zen Justo Antonio Olagibel, moda diseinatzailea, eskultorea, margolaria edo arkitektoa? Arkitektua. Oso ondo. Zortea lagun, bikote? Bai. Hori ere behar da. Modarako ere bazuen, Jantzitxe eta ondo, sexy. Dotore. Ez baduzu. Probatu nahi? Lehenengo berbi badakigu, zein da? Nahi zibon? Segi. Venga. Uztaileko ze egunen bitartean jokatuko da 2024ko Donosti Cup. Uztailaren 1-7 artean, 8-14, 15-21, 22-28. 1-7. Oso ondo, zuek. I? Puntua pilatu ari gara, ondo dago. Baina komoina lortzeko esaldi askatu behar genuke. Aurrera? Bai. Ze talderen abestia da hau. Asmatuko ote duzu ez duek? Zinez, Islada, Thatchers, Benize. Zinez. Errebotea. Benize. Islada. Oso ondo. Eta aukera oso ona, esaldi askatuta komoina irabazteko. Bai? Bai. Nahi zuenean. Venga. Txakur zaldia etorriko da, zuk ez baduzu egiten so. So! Lastima! Bueno, hortxe gabiltza, pare bat akatzitzen ditugu baina. Nola esaten diote pertsona traketxari Busturialdean? Memela, mamola, moldanga edo mortala? Memela. Errebotea. Moldanga. Ondo. 9. errondan. Bai, bikote? Saiatu da. Guazen. Txakur handia etorriko da, zuk ez baduzu egiten so. Ume egize esaten ari zaie, so egiteko baina, igual beste zerbait izango da. Bueno, azken galdera. Bai. Zein da aizkora kolpen onomatopeia? Kiski kaska, trunka, tanka edo kot. Kiski kaska. Oso ondo. Eta... Azken aukera, bikote? Bai. Txakur handia etorriko da, zuk ez baduzu egiten lo. Lo. Ia ba. Hori igual bai ez da. Ia ba, zema so. Oso ondo. Ondo. Komoina zuentzat. Claro. Olatzak eta letzak sartu dute aldaera zaldiarena dorgun sosan, baina, claro, gero... Nabari da ez dagoela gurasorik hemen ez da. Umeari esaten, egin so! Egizu so, ume! Bigarren eskua, leire malen zeuena izango da. Eta honela dino. Ez du labaretzeko, bueno, venga, neuretzat, gaur. Bai, ez da beharko guta, baiazki.
Ze saskibaloi taldeetako entrenatzailea da? Azu Muguruza, Gernika, Ideka, Araski, Zaragoza. Araski. Erro batea. Ideka. Osondo? Puntutxo batzuk, A letra. Ze dantza mota egiten da musika honekin? Merengea, txatxatxa, batxata, katxarera. Merengea. Ez da merengea. Txa. Oso ondo. Te. Ben Affleckeri esan. J-Lo entzunde. Txa. Bai. Ze pailazo dira? Txoko, txiki eta koko, koko, loko eta moko, kiki, koko eta moko, txiki, handi eta koko. Koko, loko eta moko. Kiki, koko eta moko. O. Mokoren O. Ze talderena da, Dragoi Bola kantaren bertsio hau. Haunik aurkeztu dut, Bai, Irrati zen. Hiru beltz latzen ekon urtz. Latzen. Ez da latzen. Ekon. Ez da ekon. Hiru beltz. Ez ondo. Zen lagunok. Algortako talde bazan, bale? Zeta. Gernikan eta Portugaleten, bietan, zeiai, ospatzen dira. Santana, San Roque, San Telmo, Santikurutz. Probatu. San Telmo. Ez da. San Roque. Ondo. Izan zarete, San Roketan? Ia da, egon barik. I letra. Ez du labaretzeko? Ez. Ez. Zerrik du biztanle gutxien. Mutrikuk, Zaldibiak, Mendarok, Alegiak. Mendaro. Errebotea. Alegi. Errebotea. Zaldibi. Eskatzeko aukera? Bai. Erre batzuk ere hartu irata. Moztu tipula bat erditik eta jarri ezazu ohe ondoan. Zuzena da? Oso ondo! Komo baina, zuentzat? Ontxe momentuen miluzera sartu aurretik, esan dit, hila paintzaileko latzek. Bai? Moztu tipula bat, deiarri ordenagailun albuen esan dut. Ez du, hemen txekarren ezake bat, ez da? Biti, ikustezu, oso ondo inguratik Gero saio guztia erabat unkituta. Olatz. Zuen eskua ere badator. Prest? Bai. Ea behingoz ulertzen dudan. Entzun dugu sagarra hitza. 8, 10, 12, 14 aldiz. Zer nivel kalakak. 14. Gehitxo, sagar gehitxo. 12. Hori da, Oso ondo. 3 bider lau, bai. Erre. Zeinoen hizkuntzan, ze kirol da hau? Waterpoloa, windsurfa, igeriketa sinkronizatua edo igeriketa. Windsurfa. Oso ondo. Taula eta Arantz. pelatxoa. Arantz. Aulan. Bueno, Bai. oso ondo. Oso ondo. Puntuak zuetzak. Zein herritako plaza da? Azkoitia, Ilurreta, Ikastegieta edo Laudio. Ikastegieta. Erregotea. Jurreta. Ene. Ze hitz ezkutatu dugu
Niko Etxarten kanta juntan. Bestaka. Norekin? Adiskidiekin. Adiskidiekin. Izan gira Euskal Herri rock and rollin, ari gara rock and rollin pixka bat egiten, esaldi horrein ez du askatuko. Oraindik ez. Segi ba. Ze esan nahi du Kledingkast hitzak, nederlanderaz, armairua, etxea, sardezka edo lorea. Armairua. No ondo? Atera Kledingkantetik, cariño. Han ere esango da. Claro. Bai, ondo. Eta azalpen ere badugu, ez bada, ea behingoz ulertzen dudan, Idoia Azurmendiren Mundo al revés abestiko hitzak dira, euskaratuta. Aurrera. Zein aktorek ez du sekula Supermanen paperik egin. Dean Cain, Brandon Routh, Adam West, eta Christopher Reeves. Adam West. Super ondo. Batman, gure Batmanen. Bai ez da? Euskal Telebistako lehenengo eguneko euskarantakoa. Batmanen. Bai, Batman, jauna, Bara, nola zoaz ongia egiten. Bai, Bai? horien hori ikusi nik. Ongia egiten. Aieran begiratuko dut. Ba, Hola, baitu. zoaz? Historia. Zuek ere begira. Saiatuko gara. Oso ondo. Kontaidazu berriro, alderantzizko Mundu. horren historioa. Elkarlanean. Bai, zuzen? Oso ondo. Komodina, bikote. Bikain. Zein da zuzenaren aurretik markagailuak nola dauden ikusteko momentua. 550. Bi komodin igantzi esatan, 260 komodinik ez. Idia Zabal Bilabanan, Bilbo Cruiz, 250 eta komodina. Aukerak, leire, malen, atzetik, baina aukerak arriskatu Ez komodin dugu txapa barik. igurtzi gaur, igual hori izango da? Bai, bale. Hori da. Berto, lehenengo erronda, ena itzigon, zabekasi erantzuten, eta 2010an edo lehenago sortuak dira. Twitter, Flickr, LinkedIn, Fotolog, MySpace, Facebook, YouTube, TikTok, Shazam, Snapchat, Telegram. Facebook. 2004koa. Twitter. 2006ko hau. YouTube. Tartean, 2005an. MySpace. Buah, klasiko bat, 2003koa. Snapchat. Hau, Berriago hau, 2011garren urtean sortua. Fotolog. Eta segi klasikoekin, 2002koa. Ez? ena itzigon. Ez, nik erun ninena. Vale, pues erran batxo. Estrategia zehazten ari gara, bai? Shazam. Haze tresna hau, zimestekoa. Shazam 2002koa. Bi zuzenak dira, bi okerrak dira. Olatz. Flickr. 2004an. Eta Komodina. estrategia ona, oso ondo. Bai. LinkedIn, 150 puntu zuentzat. Bigarren erronda, Leire Malen, eutxi, Bai. behar diogu, ordizian daude. Abaria Jauregia, Musika Dorretxea, Barrena Parkea, Maiori Kiroldegia, Alkaiaga Auzoa, Iger Itxasargia, Jakintza Ikastola, Garagartza Plaza, Doniene Atea, Andre Mariaren, Jasokundearen Eliza Goenkale kalea. Majori kiroldegia. Ondo? Jakintza Ikastola. Donostian ere badago beste bat. Abaria Jauregia. Aldezarrean. Barrena parkea. Andre Mariaren jasokundearen eliza. Eliza barrokoa. Doniene atea. Hau Bermion dago ba. San Juan Portali, Arrasiko atietako bat, Arrasi Zarreko atietako bat. Leire Malen,
Garagartza plaza. Ondo? Alkaiaga auzoa. Hau lesakan? Leire eta Malen, bi erantzun zuzen oker bat. Benga, lasai, pentsatut erantzun. Izaldar bat erantzuten hemen. Musika dorretxea. Ondo! Galdera egin behar dizuet, ez da nahikoa izango, baina 70 punturekin. Planto egiteko edo jarraitu? Jarraitu beharra izango du nuke, benga, Leire. Malen? Bat eta bat? Nire uste behit. Goenkale kalea. Itxasargirik ordizian. 150 puntu. Oso ondo. Ama ordizikoa da. Ama ordizikoa? Eta mona, eta bono. Familia erdia bertan. Itxasargi bat zelan egongo da ba, ordizian. Ordiziarrak ezagututa igual, jarriko dugu bat. Bai, ondarribiko itxasargi dekarriko. Bueno, aldeak txikitu dira, baina olatz, oraindik abantaila eta komodina gainera. 3. erronda, zabek erantzuten hasi. Tarantinok zuzendu ditu. Fleabag, Pulp Fiction, Kill Bill, Reservoir Dogs, Trainspotting, Jackie Brown, Death Proof, Saltburn, The Hateful Eight, Django katerik gabe, sasikume modarikatuak. Django katerik gabe. Sekulako pelikula. Kill Bill. Baita gore. Death Proof. 2007koa. Pulp Fiction. Noski. 94koa. Sasikume madarikatuak. Brad Pitt. Beste, baina... Ba, Brad Pitt. Leire Malen. Jackie Brown. Jackie Brown, ondo. Trainspotting. Komodina genuen, Danny Boyle zuzendariarena da hori. Komodin. Azte momentu hau, The Hateful Eight, 2015ko westerna. Leire, Malen aurrera egiteko sekulako aukera geratu zaizue. Bi ez dira zuzenak bat bai. Klaro bat. Asmatuta zauentzat, puntuak eta zelkapenak. Bai? Saltburn. Ba, hementxe jokatuko dugu guztia, Leire eta Malen Tarantinok zuzendutako pelikula behar dugu. Zuzena da. Oh, lastima. Enaitzigon? Fleabag. Reservoir Dogsan. Guztiak errondatik kanpo geratuta, honela markagailuak 680 puntu. Emaitzek eta Ibonek, 210, Leirek eta Malenek, 250, Olatzek eta Olatzek. Leire eta Malen, saiatu gara bat, oso gertu ibili gara. Ordizian gorata bera, puntutxo batzuk irabazi, azkenean, bigarren saioan, azkena ere iritsi da. Orain arte eginakoarekin pozik dena den? Gusta. Ondo aritu zarete, esan dut bi saio egina, 175 euro eramango ditugu etxera. Zago, aizki. Eta etxean, ze aipatu dira hor maskotatxoa, naroa gure ezinbesteko amuletoa ere bai, ze erosteko baliatuko ditugu, 175 euroak. Kazo bat. Igual etxeko gehiago kaioko. Bueno, badago, edo txapak egiten jarraitu, 175 eurorekin. Gratis ezkemo. Leire Malen, eskerrik asko miluze etortziarren. Eta zeirribarre ederra, bi egun, guretzat, oso ederrak izan dienak. Gutzako ere bai. Zeboi esker, eskerrik asko etortziarren. Final aurrekotan gara miluzen, Enaitz eta Ibon, Aixe. Aixe ez. Bueno, puntu mordo bat irabazita. Olatz eta olatz zire larriago. Benetan. Esan duzu, gainera komoina hau baina ez dugu erabiliko. Emozioak behar ditugu miluzen. Bueno, emoziorik ez da faltako, puntu gutxiago horrekin zuek, erantzuten lehenbizikoak sokatiran.
Erne, animo denoi, hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. National Geographiken ustez, ze animalia da gameluaren aide Hegoamerikarra? Dromedarioa. Llama. Ze esan nahi du italierazko buongiorno hitzak? Egunon. Egunon. Zein dira Irakeko banderaren kolore nagusiak? Zuria, gorria eta... Beltza. Bai. Zein da bere kabuz egan egin dezaken ugaztun bakarra? Foka. Saguzarra. 1920 gora zein urtetan inauguratu zen Barcelonako Güell parkea? 23. 26an, zein da Maite Arroita Jauregi musikariaren izen artistikoa? Mursego. Oso ondo. Zenbat da 45 gehiago 26? 21. Bai. Bizkaiko zein herritan dago San Severinoren eliza? Balmasedan. Ikain. Zein musika instrumentu mota da tromboia? Aizezkoa. Bai. Gaur asteartea bada, ze eguntzen eren egun? Igandea. Bai. Zein kiroletan aritzen da Alain Araña ordiziarra? Piragua. Errukbian, 1900eko zein hamarkadatan sortu zen country musika estiloa? 40. 20. Zein da etxeko teilatupean dagoen gela? Ganbara. Ganbara. Ze kolorek ematen dio izena Aria musika taldearen azken diskoari? Horiak. Urdinak, zenbat tarte ditu pentagramak? 4. Zenbagarren mendean egin zuen David eskultura Miguel Angelek? 16. Ze postutan jokatu zuen Andoni Zubizarretak futbolean? Atzelari. Atezain, nola du izena Lekitioko hondartzak? Karrastio. Izuntza, zein da azerirantzaren... beste izen bat. Bueno. Hola, eta latz! Zemos? No. Ja, lehenengo programi aguanteta, nahiko. Bai, ez da? Bai. Urrengoa ja lasaixeago datorren. Hori. Pausuz pausu eta helburu, lehenengo egin, sokatiran harrapatu gaitu sokak, baina oso ondo estreinu honeskak, eta jomrengo miluzten zertatzen dan. Hori da. Gero arte! Finalean, dotore, leku hartuta, Ibon eta Enaitz. Sokatira, polita ikusi dugu. Ondo? Polita amaiera berezik izuentzat, ez da? Amaiera iz polita. Mentxe garata. Momentuz 1000 euro pilatuta ditugu. Gehiago nahi. Bai. Askoz gehiago jarriko dugu jokoan. Erne gaur zakuan, 82.250 euro. Hartuko lituzkete Ibonek eta Enaitzek. Hartuko lituzkete Plentxian ere, Soraluze Institutoa. Hau bat eskerrik asko. Gurekin bat egiteko momentua, ia zenbat gol sartzen dizkigu zuen. Ibon Enaitz, bazari, futbol zale? Ba, segitzen dugu pixkoa. Ze taldetakoek? Ni Realekoa. Ni Osasunokoa, baina gona. Gustatu... Pasio berez. Sobera zalia naiz ez. Bueno, baina jarraitu bai, ezta? Geure talde txuren bat, gora berak. Asko bai. Ze ondo, Reala, azken aldi zen, Ibon. Championsera sailkatuta be bai. Bai, ez da bidea baizki. Ez ondo? Championsa, jarraitza zuia? Pixkot. Bai, Bueno. zerbait bai. Sorte on, Ibon eta Naitz, dirutza jokoan miluzen. Gaur jakin nahi duguna da, gizonezkoen txapeldunen ligako futbol finalak hartu dituzten estadioak. Denbora. Munikeko Allianz. Bukaresteko Nazionala. Bakuko Olimpikoa. Milango Giuseppe Meazza. Vienako Ernst Happel. Liongo Park Hall. Atenasko Olimpikoa. Oportoko Do Dragao. Istanbulgo Ataturk. Dortmundeko Signal Iduna. Manchesterko Old Trafford. Ez jarriko. Egiaztatu eta 11 jarrita 3 akats bakarrik. Oso ondo datorkigu gaur 11koa gainera. Gizonezkoen txapeldunen liga futbol finalak hartu dituzten estadioak. Manchester Tottenham. Akats bakarra. Hauen dio. Kenduko Milan. Istanbulen bai.
esan izango goin gutxi, Badu denbora. A ver, Viena, Lyon, ez dut uste, Dortmund ez. Baku, Milan, ez... Batu biegiztapen. Ja, bat guk, eta gero. Bai. Beste bat Milan geratzen erraten da. zo. Bai. Biak. Denpora dago pentsatzeko. Da momentu honetan akats bat, daukazue. Ez dugu ideik ere. Sortea, lehiaketa bat hau. Venga, animo, sorte hon. Zein erraten zo. 10 segundo. Jareko, ez, Istanbul. Enaitz, Ibon? 3 segundo. Ibon eta Naitz. Urrezko galdera. Inauguratzen lehendabiziko biak izan dira. Denbora. Zarrenak. Denbora, sakatu? Zemoz, mutilek? Bat hori belitu zaigu nik uste... Pena. Ikusi, egin beharko dugu? Bai. Ze gertatu den? Munitzeko Allianz, baiezko eremuan, jarrita zuzena da? 2012an jokatu baitzen bertan. Championseko finala. Old Trafford, Manchesterren, bai? Zauna oso final bakarra jaso du. 2003koa. Atenasko Olimpikoa, bai. 93an. Oportoko do Dragao. Orain gutxi, 2021an jokatu da finala bertan. Bakuko Olimpikoa ezesko eremuan, zuzena da? Azerbaijanen, bertan ez da Txapeldun Ligako finali jokatu. UEFA-koa bai, 2019an. Championsik ez. Dortmund, ez. Begira, bertan galdu zuen Alavesek UEFA Liverpoolen aurka, baina Championsik ez da jokatu. Lyon eragoaz ezesko eremuan, zuzena da? 2018an UEFA-koa bai, Championsik ez. Bukaresteko Nazionala. Ezeskoan, zuzena? Championsek hori gezu jaso, UEFA-koa bai. Begira, 2012an Atletikek galdu zuena hain zuzen. Milan, baiezko eremuan. San Siro ere deitzen den estadioa. 4 jokatu dira bertan. 4 final. Maldinirekin nengoen ni maite dinduta. Bai, ez da? Urte askotan eta... Bai, Bueno, bai, futbola, ondo dago. bai. Hortarako ere, bai. Hortarako batez ere. Istanbul. Zalantza hau da, ez da? Azken aldaketa. Bai. Eta gutiko ere bai. Ezesko eremuan geratu da, zuzena da? Bai, emaitzak aipatu du. Duela gutxiko kontuak ote diren Istanbulen 2023ko finala jokatu baita. Eta Bienako ere baiezko eremuan jarri behar genuen 1995ean bertan jokatu baitzen. 225 euro, Ibon, Enaitz, ze ariketa ona egin duzuen hasieratik. Ni ez nahikoa na. Biakatx, oso ondo dau. Seinatuko zenuko irrungo programarako, Ibon, seguru. Ez. Bai, neurti jotzut. Perfekzioaren bila hauek, Neurti jotzut. Zira, konforma errazak, ondo. Urrezko galdera. 1000 euro irabazteko aukera. Inauguratzen lehendabiziko biak izan dira. Old Trafford. Bueno, izenak, baina oso zer. Zuzena da? Old Trafford, bai, gerora berritzeak izan baititu, baina jatorrizko zelaia 1910ko otsailaren 19an ireki zen. Baira urte batzuk. Zalantzan, bigarren erantzunarekin, Bai. behar genuen horrelako estadio bat historia handiarekin.
Atenasko olimpikoak emoten du Baiza. olimpiadatik. Grezia, antzinako Greziarekin. Klasikotik datorria, ezta? Izena. Atenasko olimpikoa izango balitz, Ibone Naitz, Borobil begingo nuke ariketa ederra eta 1000 eurorekin joango aztinatekete, irantzire tal desekarazioan do. Erra. Erra. 1000 euro jokoan, Ibon, Enaitz, zuzena derantzuna. Milan, behar genuen, hau bat Transio behar genuen. Ibone Naitz, baina ondo, berrenda hogeita batzu irabazita. Championsik ez dugu eskuratu, baina jokoan jarraitzen honek, Apa bikote, zen bertan. Etxien, segi horrek ikusten gorak sartzen, da nahi ziren dana, hau